Graba, un profesor y la policía. Ahora, ¿dónde lo llevas? Vamos para atrás, pero ¿dónde lo llevas? Zutabetan entzun den bezala, bustitzen garela hezkuntza publikoaren alde. Argi eta garbi esan behar dugu eta ozenki. Hirugarren aldia da, esaten nuen bezala, eta ez dugu inolako asmorik eusteko hezkuntza departamentuaren jarrera aldatzen ez den bitartean. Oso garbi ditugu zein diren hezkuntza publikoak behar dituen neurriak, irakasleriaren gehiengoak partekatu egiten ditu neurri eta aldarrikapen horiek, eta badakigu zuzen gabiltzala. Ze hori da hezkuntza publikoak behar duena, Nafarroako sistema publiko osoa, hezkuntza sistema publiko osoa hobetzeko.